Ni ere ez Gorrotxategi zuaitz naiz, 23 urte dauzket, orain Gabirin bizi naiz, baino sortzez Guatemalakoa naiz, eta 8 hilabetekin ekarri ninduen. Familia bat edukitzeko aukera eman zidaten, 8 hilabetekin etorri, Gabirin aterrizau, bertan bizi, inguru bat sortu, harremanak eraiki, nik han ez dakit zeukiko nuken, baina hemen badakit zer dauketen. Amak beti da nik esan izan dit. Nire haurdunaldi 9 hilabetekoa baino luzegoa izan zala, ze 2 urtekoa izan zen, eta 2 urte horietan nik ez dakit zehazki prozesu mota daon horren atzen, bai badakit papeleo ugari daola, test asko, psikologikok pasa bar diela. Beti da nik jakin izan dut, zeinungo momentutan ez da oztopo bat izan familin eta ingurun. Edozein duda edo edozein zalantzan euken momentun gurasoi galdetu eta bai jaso izan dut erantzun bat, errealitatea beha ekutsi diatela, ez diatela ez errizkutau. Nire ingurun bakarra nintzen, baina gurasok kontaktun jarri zien umeelai elkartekin, harreman bat eraiki gendu. Itzaldik eta honen inguruko hainbat ekintza duten diela, eta horieta bai jute zien, azkenen behantzako, egoera berri bat zalako, eta iten itun galdera horiei erantzun bat eman alizateko informazioare bertsolako. Nerabezaroa ez detegi esan hola oso moitu euki ez da, eta faktore bat izan daiteke, bai. Ez daukezulako momentu hortan zure identidadea eraikita eta hortan aitzean bitarten ez dakizulako nongoazean. Jende galdetu iteizu, nongoazea, ni Gabirikoa. Eta gero esan iteizu, baina ez du berezetzea Gabirikoa. Jaiotzez ez, baina izatez bai. Gertau izan zaitena baita, azal kolorengatik, itxurangatik, pertsona bat gerturatzen zaiten lehenengo momentutik, behaien hitze ez dela euskeraz izaten. Horren ingurun bai, euki izan dezela, ez dut esango arazo, baina bai. Nire paperetan mintzat jarri kendo, zein izan zen zergatie, eta orduan arra hola ez zait gau. Paperak heldu izan arte hola ez ditutela irakurri, oiregi izan da. Baina ez dut sentitu inoiz horren inguruko informazioa jaso beharra. Pentsau izan dut itzultzea, bai, baina ez dakitzen bateaino nahiko nuken. Ze ez dakit, hautza jun eta ze aurkituko nuken, ze egoera engolitzeken. Pertsona hauek gaur egun badauden edo ez dauden, han nola hartuko ninduketen, ez dauket ideaik. Orduan, momentuz hemen ondona honez, hementxe.